amnistia guk kokatzen genuen haustura demokratikoren barnean. Eta horrengatik esaten genuen amnistia etxela bakarri presoak kaleratzea, zerbait gehiago zela. Eta zela, hain zuzen ere, gizarteren demokratizazio bat, edo estatuaren demokratizazio orokor bat, berriro arrazoi berdinagatik jendeak kartzelera joan ez zedin. Eta orduan, haustur horren barnean, kokatzen genuen parte bat gehiago bezala. Gero, praktikan, herri mugimendu oso potentiak egon ziren amnistiaren alde, eta lortu genuenean preso guztiak kaleratzea, nolabait amnistia ahaztu zen, pixka bat ahaztu zen. Eta beraz, mugimendu hori, amnistien alde egon zen mugimendu hori, indar metaketa bezala, eta herri kontzientziaziorako prozesua bezala, oso importante izan zen, oso egokia izan zen, horrek sortu herri kontzientziazio mailan langileria izugarrizko, langilearen aldetik izugarrizko erantzuna egon zen. Eta horreleta bezalako herri langileetan izugarrizko arrakasta izan zuen amnistien aldeko mugimendua. Lortu genuen, benetan presoen gaia, gizartearen gaia bihurtzea. Sozializatzea, eta jendeak ulertzea, askatasun baten alde, borrokatu bali mazuten, ados egon edo ez bere metodoaz, horiek askatasun aldeko borrokalaria ziela, eta beraz, kalera irten behar ziela. Beraz, borroka hori oso importante izan zen, sozializazio bide horretan. Gero, legea saldu zuten guztiz trampa bezala. Ez bakarrik Euskal Herrian herritar normala ginenekiko trampa. Kongresuan, eztabaidatu zenean, denbora guztian aurkeztu zen lege hori, Francoren aurkako borrokalarien aldeko lege gisara. Orduan, egon ziren interbentzioak bide horretatik izan ziren. Baina gero, praktikan, izan zen lei de punto final. Orduan, hor, irten dira, duela gutxi, irten dira, aboza batzu, Partido Komunistekoak da, esanaz, beraiek ez zutela boskatu lei de punto final. Baina, egia da, guk ez genuen irakurri, eta ezkerra betzelen ez genuen eztabaiatu nolabait lege hori. Guretzat, ja preso guztiak kalean zeuden, eta guretzat horrek ez zuen importantzirik izan, ez genuen importantzirik eman. Importantzia handia izan zuen gerora ikusi den bezala. Baina era horretan engainatu gintuzten guztiak engainatu gintuzten. Isilik eramazuten batzun kolaborazioaz. Ez dut sinesten Partido Komunisteko diputatuek onartu zutenek legea irakurri gabe.